Imagina ezazue musika gabeko mundu bat. Beethoven, Mozart eta beste konpositore handien lanak ez lirateke existituko. Eta ondorioz, gaur egungo musika ez da ere. Musika idazkeraren asmakuntzari esker, hori guztia ezagutu ahal izan dugu. Eta historiako zein momentuan gertatu zen hori. Ezagutzeko, denboran zehar atzeratu beharko dugu 1000 urte baino gehiago. Erdi Aroara bidaiatuko dugu hain zuzen ere. Erdi Aroko musika mota importanteena kantu gregoriarra zen. Monastegiko fraileen artean ahoz transmititzen zen. Orduan, fraile horiek asmatu zuten Erdi Aroko musika? Ez. Doinu horiek kantu lauatik zetozen. Kantu laua, lehenengo herri kristauek haien jainkoari otoitzak eta alabantzak egiteko modua zen. Eta Europako herri bakoitzak hori egiteko modu propio bat zuen. Seigarren mende inguruan, Gregorio Lehenengoak aita santuak otoitz egiteko kantu horiek bildu zituen. Era horretan, herri guztiek modu berdinean abestuko zuten. Erraza dirudi, baina kontutan hartu behar dugu musika idazkera oraindik ez zela asmatu. Nola irakasten zen orduan doinu guzti horiek? Gregorio Lehenengoaren garaiko fraileak buruz eta perfecto ikasi behar izaten zituzten doinu horiek. Testuak idatzita zeuden bai, baina musika ez. Buruz ikasteaz gain, musika beste modu batean irakasten zen. Abesbatzako maisuak esku keinuen bidez doinuaren norabidea markatzen zuen. Hala eta guztiz ere, metodo hori ez zen oso eraginkorra eta musika idazteko sistema baten beharra agertu zen. Karlomagno enperadoreak kantu gregoriarraren kodifikazioa agindu zuen, eta 800. urtean lehenengo saiakerak egin ziren. Saiakera horiei neumak deitu zitzaien. Latinez idatzitako testu honen doinuaren norabidea lerro batzuk markatzen dute. Lerro horiek neumak dira. Egia esan, horrek ez du arazoa konpontzen, ezta? Ez badugu doinua ezagutzen, nola jakingo dugu hura interpretatzen. Bakarrik esan dezakegu neumak erabilgarriak direla, baldin eta doinua ezagutzen dugun. Urte batzuk aurrerago Italiara bidaiatzen badugu, ideia bikain eta sinple batekin topatuko gara. Ideia hori zein da? Lerro gorri fin bat. Lerro horrek tonu finko bat zuen eta erreferentzia moduan balio zuen. Orain erraza da jakitea nun hasi eta bukatzen duen doinua. Hau da, mendebaldeko musikaren bilakaeraren hasiera. Lerro hori jartzea okurritu zitzaionari Guido d'Arezzo deitzen zen. Goazen adibide praktiko bat ikustera. Lerro gorri bat marraztuko dugu, eta hori fa soinua izango da. Puntu bat jartzen dugu lerroaren gainean eta fa deituko da. Orain, lerroaren gainean jarriko dugu beste puntu bat.
sol izango da. Lerroaren azpian, beste bat, mi. Orain, beste lerro bat idatziko dugu, soinu gehiago idatzi ahal izateko. Hortxe, do egongo da. Beste lerro bat erdian. Eta hemen, la idatziko dugu. Agertu diren tarteak sol eta si idazteko erabiliko ditugu. Eta listo, fa, sol, la, si eta do idatzita ditugu. La la di la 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 di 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 di. Adibidean erabili ditudan notak Guido d'Arezzok ere asmatu zituen. Hasiera batean horrela deitzen ziren. Ut, re, mi, fa, sol, la, si. San Juan Bautista ereserkiaren esaldi bakoitzako lehenengo silabak erabili zituen nota musikalei izendatzeko. Notazioaren asmakuntzari esker, musikak asko bilakatu zuen. Laster, bi doinu konbinatzeko teknika agertu zen. Polifoniaren hasieran gaude. Berrehun urte pasa ondoren, 3 ahots batera idazten hasi zen. Hirureunda 50 urte ostean, 4 ahots. Eta hortik aurrera, gaur egun arte.